Gure helburuetariko bat izan da, adikzioen eta dependentzien aurrien prebentzioen lanketa bat eitzi. Eta hortik sortuten da 2021 eta 25 bitarteko tokiko plan hau garatutie. Lehenengoko pauso hori gogoratuko sarie izan zen, herriko ikastetxietako gaztiekaz diagnostiko fase bat eitzie. Galdetegi bet prepara zen, eta herriko ikastetxe guztietako 18 urtera bitarteko gaztiekaz, diagnostiko bat egin zen. Batez be oso importanti edalako, eta hau gero azpimarratuko dut, diagnostiko errealiste bat okitzi, hau da, argazki bet okitzi zein jen gure errealidadie, errealidade horren ganien prebentziorako neurrizek landu alizateko. Fase hori lehenengokue amaitzu de, 721 ikaslek parte hartun dauie, datu horrek hor dauz. Bermeoko udalak bermeotaren artean galdetegia zabalduko du adikzioen prebentziorako tokiko plana osatzeko bigarren faseari hasiera emateko. Udalak herritarren esperientziak eta iritziak jaso nahi ditu online bidez eskuragarri jarriko duen galdetegiaren bitartez. Otsailaren 7tik 11kara, lau eztabaida talde antolatuko direla jakinarazi dute Bermeoko udaletik, eta horietan urrian zehar herriko eskoletan banatuko dituztela, galdetegien emaitzak aztertuz. Bermeoko udalak beraz 2021-2025 aldirako adikzioen prebentziorako tokiko plana osatzeko bigarren faseari ekin dio. Oizmendi, prentsaurreko horretan egonda eta datozen egunotan herritarren iritziak entzuteko momentua iritsiko dela jakinarazi dute udaletxetik. Lau eztabaida talde antolatuko direla azpimarratuz. Eta gaur aurkeztutera gatozena da, lanketa horretan planan, lanketa horretan bigarren fase batera sartuten guzela. Eta zelan ez, bigarren fase horretarako, herritxarran parte hartzie fomenta edo sustatu gure dugu. Eta horretara gatoz, hori aurkeztutera, eta eraberien herritxarrari deibete itxire, hain garrantzitsue dan gai honetan, eta ganera hain sensiblie eta herritxarrok eskatu dagoen lanketa honetan parte hartuterako gonbidapen bat eitxire. Otsailaren 7tik 11kara, lau eztabaida talde antolatuko direla azpimarratu dute, eta urrian zehar, herriko ikastetxetan banatutako galdetegien emaitzak aztertuko dituztela. Bigarren fase honetan lan lerro bi, linea bitatik egingo da lanketie. Alde batetik, herritxar guztizeri zabalduko jatzoien galdetegize, Iñaki López Gazteriako teknikarizek zehaztasun gehiago emongo dauzena, galdetegi bet martxan iminiko da, hile guztizen zehar egongo da, online modu errez baten galdera errezakaz eta minutu gitxitzen erantzuteko modoko galdetegize izango dana. Eta bigarrena izango da, otsailen 7tik eta 11kera bitxartien, herriko agente desberdinek inpliketa, herriko eragile desberdinek azeingo dizen, lau debate talde edo lan talde sortutie. Euretan, debatietako taldietan edo lanerako talde horretan, ikasliek azorrez 721 ikasliek emondozkuien datuek aztertuko diez bestiek beste, eta hortik hausnarketa batzuk atarako diez. Talde horrek, esandako moduen, eragile desberdinekaz osatute egongo die, eta zeintzuk esango die, alde batetik zelan ez, osasun arloko eragileekaz sorturiko lantalde bat egongo da, beste alde batetik herriko ostalaritza, merkataritza, kultura, kirol eta aisialdiko taldietako eragileek inplikeko diez, beste alde batetik hezkuntza arloko eragileek sorturiko lantalde egongo da, eta laugarren talde izango da udaleko langile, teknikari eta arduradun politikuek sorturiko edo osaturiko lantaldie. Lantalde edo eztabaida talde horretatik urteten dauien datu guztiekaz, hirugarren fase bat landuko da martxotik aurrera. Bermeoko udal gobernuaren helburu estrategikoetako bat, adikzioen prebentzioa lantzea da. Horretarako herritarrekin eta herriko eragile askorekin elkarlanean osatuko da adikzioen prebentziorako tokiko plana, hala adierazi dute behintzat Bermeoko udaletik. Galdetegia bermeotarrei zabalduko zaie, irubebikoitza.bermeo.eus webgunearen eta gizen sare sozialen bitartez. Fase honetarako preparatu batetik online bidezko galdetegi erraz bat, 45 galdera dako zen galdetegi bat da, 5 minututan beteten dana, lebidun izango da hau galdetegize, eta zabalduko diez bai udaleko eta bai gizeko sare sozialetatik, webgunetatik, WhatsApp bidez, bebai, gizetako WhatsApp bidez,
Eta gero eskuorrizek atara diez bai, kartelak eta eskuorrizek batez be, honako honek, ikusten zoi moduen QR kodigo batako, eskanien mobilegaz eta directamente galdetegire egiten zu. Ez parte hartzie oso importantie da, gudu adin guztizetako herritarrak parte hartutie, alkatik esan dauen moduen, ja, gaztetzuen 18 urte arteko gaztien nerabien errealidadie edo esetuten du, eta kasu honetan gudu herritzarren errealidadie edo percepzioek ezagutu. Zutie, batez be percepzioetiez jokabide adikzinuei lotute, apustuek, bideojokuek, mobile, sare sozialak, eta bebai drogen kontsumuei buruzkuek. Hor dauz ja, alkola, tabakue, baperrak, marihuanie, eta bar. Aritz Abaroak urrian ekimen hau aurkeztu zutela jakinarazi du eta garbi esan zutela helburu estrategikoetako bat mendekotasun prebentzioa lantzea zela. Abaroak dio zalantzarik gabe asko kezkatzen duen gaia dela. Ikasleek galdetegia bete dutela azaldu du eta oraingoan herritarren iritziak ezagutu nahi dituztela.